Bazen behin, Gorbilan bizi zen izaki bat. Hau oso handia zuen, baina ez zekien, ez irakurtzen ez hitz egiten ere. Horregatik, bakarrik bizi zen mendian. Egun batean, Ainhoate bere lagunak paseotxo bat ematera joan ziren Gorbi alderuntz. Bidean zeudelarik izugarrizko ekaitza hasi zen. Denak ikaraturik, korrika hasi ziren hara eta ona lokatze zikindurik. Bapatean Laurak txabola bat aurkitu zuen, eta posaren posez lagunei aterperen berri ematera joan zen. Guztiak batera, txabolara hurbildu ziren. Leihotik begiratu zuten, baina dena joan zegoenez, bertan sartu ziren inor ez zegoela pentsatuz. Atea irekitzerakoan, zarata entzun zuten, eta ziztu bizian atera ziren. Hasiera batean mamua zela pentsatu zuten, baina hara non, izugarrizko aho bat azaldu zen atarian. Asko ikaratu ziren, baina haien harridurarako, ahoak eskuak zabaldu eta sartzeko keinua egin zien. Laguntaldea txabolan sartu zen, eta ahoak esne beroa eskaini zien. Gaztetxoek hainbat galdera egin zioten ahoari. Bere izena, adina, baina laizter konturatu ziren ahoak ez zekiela hitz egiten. Lagunek hitz egiten erakastea erabaki zuten, baita izen bat jartzea ere, ahotsu deituko zuten. Pizkanaka ahotsu hizketan hasi zen, hizkuntza ondo jakin arte. Ahotsuk eskerrak baino ez zien ematen, eta haren laguntza eskaini zien lagunei. Hauek ideia bat eduki zuten. Haien ikastolara olabidera eraman nahi zuten euskara bultzatzeko. Izan ere, euskaraz hitz egiten ez zuen jende asko zegoen, eta ahotsu lagun ezin hobea zen hauek konbentzitzeko.